Erñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Bueno, kaixo eta ongi etorri guztioi, Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Besterik gabe, gaurkoan zuekin, maitasunarekin bat, edo zaleok esaten dugun bezala, M bat. Aupa Zuli, ze berri. Aupa Muñoz, azken aldian neska burutik endo zinen nabil. Era bat zoriontsu egiten hau eta hori dela eta bestia botu zait. Berarentzat. Ara, bihotza beteta zuere ala. Mote, noak esan behar zidan. Erakutsi abertzera atera dezun. Ados, lagunduko? Zergatik ez. Guazen. Martxoaren lauean, egunotz baten, xalalalala, ezagutu zintudan. Handik gutxira burukada batekin, xalalalala, patuak uelkartzea, erabaki zuen. Bizitzea, xalalalala, maitasunez daukat bihotza betea. Zoriontsu egiten nauzu, xalalalala, egunetik egunera, gehiago maite zaitu. Eskerrik asko. Bueno, ongi etorri Lander eta ongi etorri Mikel. Hemengo asko jakingo dezuten bezala, berria naiz ni elkarrizketatzaile paper honetan, eta nire ideia pertsonal batzuk sartu ditut hemen, baino lanan hasi aurretik, Marruma Kulturalen aurreko podcastak ikusten aritu naiz, eta hortik aterako dut urrengo, sarrera honetako lehenengo galdera. Zuen burua aurkezteko eskatuko dizuet, baino Lander, zuri Mikel aurkezteko eskatuko dizut, eta Mikel, zuri Lander aurkezteko eskatuko dizuet. Bueno, Mikel, Beil Ikiusak bezala ezagutzen duguna. Maitasunarekin bateko partaide da, artista, kultura sortzailea eta, maitasunarekin baten parte nabarmena. Hemen Lander daukagu ere, maitasunarekin baten beste partaidea, Wuxter J. Sullivan bezala ezaguna. Hemen, 2007an elkarrekin hasi ginen proiektuaren, parte erdia edo gehiago, esango genuke. Hori da, maitasunarekin bat osatzen dugu guk, baina baita gure inguruak ere ez, gure managerrak, gure seguritateko jendeak, ez, eta produkzioan ibiltzen den jendeare bai. Hasi zera pixka bat, eme bat aurkezten, baino
gutxienik, hola adjetibo bat erabiltzen, esango dugu M bat ezoiko proiektu bat dela. Zer da M bat? Eta noiz eta nola sortu zen? Maitasunarekin bat 2007 urtean sortu zen. Garai hartan, nabarmentzen genuen gizartean maitasun falta nabarmena zegoela, ez? Eta, horri aurre egiteko sortu genuen musika proiektu eraldatzaile bat, ez? Egin nahi genuen zen gizartean maitasuna zabaldu eta horri ekin genion 2007 urtean. Gaur arte. Oso ondo, bale. Azalpen argigarria. Argi utzi ez dute ez dela ligatzeko sortutako proiektu bat, baina noizbait ligatu ez dute proiektu honekin? Horretarako erabili ez dute sekula. Etzen hori helburua. Helburua gizartean maitasuna zabaltza zen. Etzen inongo ez zegoen hor bigarren zentzurik. Vale. Ez? Bale, ados, eta orduan azaldi guzu ez, indartxu hasi ez dute gaurko saioa, Martxoak lau kantuarekin zuen jita, dela esan dezakegu ikusten zen, publikoak nola xalala horri nola, ez, gogoz abesten zuen, ze gertatu zen Martxoaren lauean? Bueno, Martxoak lau esan behar dugu dela gian maitasunarekin baten ere serkia, ez? Zenbat jende etorri zaigu, ez? Abesten xalalalala. Zer esan, Martxoak lauri buruz, ez? Azkenean, hasi ginenean, hau betotzurti ditun, hasieratik izan zuen arrakastak, eta eman zigun, abesti gehiago sortzeko bultzada hori. Bai, egia esan, guk espero genuen izango zuen arrakasta. Behar bada ez genuen espero maila horretarainokoa izango zenik, baina, egia esan proiektua sortu genuen, horretarako sortu genuen, eta beraz arrakasta moduko bat espero genuen, baina, horren bestelako egia esan. Nabarmena zen, egiten ari ginen bitartean, guguna baritzen genuen tematzarra atera bartzela hortik. Martxoak lau horretatik onera, gauza asko aldatu dira, baina zuek aldatu zerate, zuen arrakastak aldatu zaituzte? Esango nuke ez, garapen bat nabaritu daiteke agian, gure abestietan, baina esango nuke funtsean esentzia mantendu degula. Bai, proiektua jaio zenetik guk argenuen musika etzela helburua, baizik eta mezua zabaltzeko kanala besterik ez? Eta orduan, musika mota desberdinak jorratu ditugu ibilbide guzti honetan, baina helburua beti izan da maitasuna zabaltzea, eta horretarako gupetik geneuzkan ate guztiak irekiak, musika mota desberdinak jorratzeko. Egia da, hasieran pop melodikoa, gero ere bateriak ere sartu genituen horre abestiren batean, eta egia da guk influentziak argi genituela zeintzuk ziren, ez? Adibidez, Alex Ubago, El Canto del Loco, eta horiek ziren gure influentziarik nabarmenenak, eta beti jarraitu ditugu horiek mantentzen. Gaur egun badago maitasun erromantikoaren aurkako alako tendentzia joera nahiko gogor bat, baina maitasunak badu egun berezi bat, San Valentin eguna, eta urrengo abestiarekin jarrituko dugu, San Valentin eguna eskola aurrean. Ikastolako laugarren mailan geundela, ikastietako inork zintuen ikustenik bezala, etxeko lanak etxean egiten zirela, erakutsi zenidan ta sentitu nintzen ergela, burnizko hortzak zenituen arren, piraten moduan partxea zenuen arren, betirako maitatuko zaitu nik, oso ondo zer den jakin barik,
izan ere zu ikustean, ez zitzaidan ateratzen itzik, barruan nuena esan nahirik. Valentin egunean opari bat erosita, izkutuen maiazpian utzi nizun gordeta, ez urretaraino nengoen maite minduta, ez da maiazpian utzi mugiak aztuta, burnizko hortzak zenituen arren, piraten moduan, partxea zenuen arren, bereako maitatuko zaitu nik, oso ondo zer den jakin barik, izan ere zu ikustean, ez zitzaidan ateratzen itzik, barruan nuena esan nahirik, izan ere zu ikustean, ez zitzaidan ateratzen itzik, barruan nuena esan nahirik. Eskerrik asko. Oso ondo, jarraitzeko hitzi guzue kantu honi buruz. Orain jodegun abestiaren inguruan. Bueno, abesti hau da, eskola aurreko testu inguruan, sentitzen ditugun lehenengo maitasun zantzu horiek, pixka deskribapena, ez dakit. Oso ondo jakin gabe oraindik ez, maitasuna zer zen, baina egin nahi genion omenaldi bat, lehenengo sentimendu horiei. Abestionen bitartez. Eta hori kontatzen da pixka da. Ezkenean haurtxoa zeanean, azken lehen maitasun sentimendu horiek, ezakizu ondo deskribatzen zer den, ez? Hemen tripan egiten dizkizun kilima horiek, eta ideia horrekin abesti hori sortu zen. Eta zein da San Valentin egunean egin dezuten azkeneko oparia? Zaila da gogoratzen. Ez dakit noiz baita egin dugun, San Valentin egunen opari bat. Gure presentzia bera oparia izaten da. Edo, bueno, igual Mikel zuk ulertuko zuen hundik doazen tiroak, ze lehen esan dizu pixkat improvisatu egingo genuela elkarrizketa, maila handi batean, eta zein da, bueno, neska bati inoiz egin diozuten oparirik kutreena. Galdera bikaina, nik baditut batzuk, esan. Baina CD pirata bat oparitu dut, adibidez. Eta oparizkutu baten, todo azieneko sokasalto bat erosi nun eta oparitu ere, bai. Horiek esango nituzke direla top bi. Zulander gokozo bat emat. Hori superatza zaila da. Ez etoroitzen. Bale, bueno, ez dakit lehen aipatu dugun, baina hau M baten itzulera dela esan dugu. Ja badira urte batzuk esan dezakegu nahiko modu literalean mundua zuen artean jarri zela. Batek Mexikora egin zenuten ies, besteak Txinara, ez dakit maitasun bila edo, ez dakit zer topatu zenuten hor. Baina urte hauetan guztietan M bat bizirik egonda? Bai, dudarik gabe. Azkenean komentatu dugun bezala, helburua maitasuna zabaltzea da, eta naiz eta ez garan elkarrekin egin duguna da, bakoitzak bere aldetik munduan maitasuna zabaldu. Eta horretan jardun ditugu urte guzti hauek. Era metaforikoan baldin bada ere, baina, bueno, musika sortu gabe, baina, bueno, horretan jardun ditugu urte guzti hauek. Nik esango nuke ez ginela inoiz joan, Itzuli, bueno, agur esan genuen, bueno, egia da Kortxonean eman genuen azken emanaldian, azken maitasun dantza izan zela,
baina beti jarraitu genuen, eta besti berriak edo ideiak behintzat joan gera komentatzen urte hauetan zehar. Eta izan daiteke, gaur egungo kontestu politikoaren bilakaera ere eslatu daiteke, nola pasatu geran, aipatu ezun bezala, kortaturen azken guda dantzatik, pasatu gara azken maitasun dantzara. Nola oroitzen dezute azken maitasun dantza hori? Bueno, oso polita izan zen, egia esan, esperientzia unkigarria guretzako, bai. Zenbat jende elkartu zanan kortxoenean, oraindik buruan izaten dugu eta komentatzen dugu askotan kontzertu polita izan zela eta emanaldi unkigarria benetan. Bai, oso asko gogoratzen dugu. Oso presente daukagun oroitzapena dira, oso kontzertu berezia eta maitasunaren baten bilakaeran ezinbesteko hito bat izan zen. Bai. Aipatu ezu, bilakaera hitza jarri ezu, azaldu guzu epizkat, akaso zuzenean zalegoak nahi baino gutxiago ikusteko aukera izan dugu, baino zein izan da 2007 horretatik urte batzuk igaro dira eta zein izan da eme baten bilakaera? Hombre, nik uste nabaritzen dela oso gazte hasi ginela, 2007an, eta gaur egun beste bilakara badaukagu, beste ikuspegi bat, askoz helduagoa, ez? Nik uste asko nabaritzen dela, eta abesti berriak ateratzen ditugunean ere nabarituko dute jarritzaileek. Bai, dudari gabe. Eta, karo, hau zetaken itzulera, baino askoz ere itzulera garrantzitsuagoa da, baino zergatik itzulera, zergatik erabeki dezue proiektua berreskuratzea horremeste urteren ondoren? Erabaki dugu itzultzea, batez ere, sentitzen degulako egoera harik eta garai hartakoa, baina harik eta behartxoago dela, ez? Gizartean harik eta oraindik eta maitasun falta gehiago nabarmentzen dugu, gizartearen bilakara nolakoa izaten ari den, ez? Individua orokorraren gainetik jartzen dugu, eta guk uste dugu momentu beharrezkoa dela, maitasuna erdigunean jartzea, ez? Ados, maitasuna zabaltzen jarraitzeko hurrengo kantua zure eskutik helduta. Iesariekin genion elkarri babesa ematen, eta gaur erokeri hura berriz egingo nuke, bitan pentsatu gabe izan ere eskutik heltzean begitara begiratzen zaitu.
Hotzadarraren azpian. Zenbat izipen, hainbat sentipen. Nora ezean, ibileta gero. Ez dut ipar horatzik behar, ez bazaitut galtzen. Eta gaur, erokeri hura, berriz egingo nuke, bitan pentsatu gabe. Izan ere, eskutik heltzean, begitara begiratzen, zaitu. Eta gaur, erokeri hura, berriz egingo nuke, bitan pentsatu gabe. Izan ere, eskutik heltzean, begitara begiratzen, zaitudanean, aske sentitzen naiz, aske sentitzen naiz. Aske sentitzen Zuri begira, eskutik heldu, ibarregin. Aske sentitu, zuri begira, eskutik heldu, irribarregin. Aske sentitu. Eskerrik asko. Ondo, kantu hau pentsatzen dezuentzako nahiko berezia izango dela, badu, gauza, azalpen bat merezi duen gauza bat badu, ez? Izan ere hau da, Euskal Herrian egin den errealitate virtualeko lehenengo bideoklipa da zuena. Orduan, zut pixka bat, nola sortu zen hori egiteko aukera? Artista batek gurekin kontaktatu zuen, Itoitz Guerrero diturikoa, hemen daukaguna, eta hori da proposatu zigun, bideoklip eraldatzaileo, berritzaile bat egitea, 3 dimentsiotan, eta berako beto esplikatuko digu nola egin duen. Bai, hemen daukagune Itoitz, bai. Pentsatzen dut, zu Itoitz, baten zalea izango zinela, hau proposatu zenien... Zalea eta produktore nagusia baita ere. Produktorea ere, bale. Bai, azaldu dute, bat, Mikel eta Lander baina askoz ere gehiago dijoaga, artikaratego dijoan proiektu bat dela. Eta azaldu, zer da, errealitate, lehen ikusi egu, esan dugu lehen, Arratxaldeko 5 aurrera, bideoklipa hau ikusteko aukera jarri dugu, eta azaldu bizka zer den. Zer da hori? Zer da historia. Hor montatu dugu historia. Manejatzen dezute eta zer egin dezute. Murgiltze esperientzia bat da, azteko. Orduan, euskaraz egin den lehendabizikoa, hau da, errealitate virtualerako egin den euskarazko lehendabiziko bideo musikala eta artistikoa esango nuke baita ere. Orduan, hau nola sortu zen? Azkenean zuk esan duzun bezala, maitasunarekin bat, ezoiko talde bat da, proiektu bat da, eta halako bideo bat egin nahi genuenez, zein baino beto, batekin kontaktatzea baino, eta jarri ginean lanean bideo hau egiteko, murgiltze esperientzia hau sortzeko. Hori ez da hauntzaren gabardiko ez dula. Ez. Hore hon ginean lanen, zati azkenean baita ere, kontuan iku behar dugu, ikus lenguai berri bat sortu dugula. Azkenen, ondikan ez zegoen ezerrez, ez euskaraz esate dugu, baina eski gazteleraz ere gutxi. Orduan,
egon ginean hainbat hilabete, hor lanen zer ondo zegokion, zer ez, foroak egiten, abesten, parkean, baita ere platoan, eta, bueno, azkenean sortu genuen produktu berri hau, berritzailea, baliabide artistiko berriekin, ikus lehengoaian baita ere barneatzen dena, eta, bueno, hemen gaude. Argi geratu zaigu zu ere maitasunaren militante bat zerala. Lehen aipatu du pena ematen duela alako lana hartu, gero jendearen gana iristeko alako zailtasunak dituen produktu bat sortzeko, ez? Nola bizi ez? Totalmente, arrazoi guztia. Azkenen, konturatu ginean, kriston lan egin eta gero, claro, gailu bat behar duzula, hori erabiltzeko. Etzen duten lehenago pentsatu, ez? Eta lehen da ez ginen konturatu. Orduan gauza da, lehen ikusi dugun bezala, joan bartzala, bakarnaka ikusten, proiektua. Eta, bueno, pentsatzen nahi gea, hori nola beste modu batera baitare, esperimentatu. Eta, bueno, lanean gaude, hondikan ezin dugu ez da aurreratu. Hala ere, Durangoko azokan, okertan nago azkeneko edizioan aurkeztu zenuten, eta nola joan zen aurkezpena, edo? Ederki, oso gustora onginean, ez? Famili lagun artean eta agertu zen beste jende askorekin. Eta, bueno, oso ondo, ez da, azkenean hor onginean, eta, bueno, esan dezakegu oso ondo juntela. Primeran, mila esker, txalo bero bat, ere, itoitzen zako, merezi du, eskerrik asko. Eta, karo, hau entzun ondoren, esan behar dugu, delitu puntua ere badu, zuek alako, ari gara leitze egiten, errealitate virtualeko lehenengo bideoklipa egin duen taldeari buruz ari gara hitz egiten, eta aldi berean interneten soilik 5 abesti topatu ditzakegu, topatzen bali maituzu, zeia detektibe pribatu bat kontratatu behar zuen abestiak topatzeko. Orduan, azalduko diguzu hori? Bueno, bere garaian, 2007an hasi ginenean MySpace plataforman gogoratuko duzue. Boomerrek gogoratzen dute, uste dut? Bai, hala da. Gure belaunaldiko jendeak, ez? Eta gaur egun ez dago entzungai. Eta orduan ondorioz ez daukagu ezer interneten, baina etorkizunari begira pentsatzen ari gera, abesteak berriz grabatu eta beste plataformaren batera igotzea, gure jarraitzeien gozamenerako. Karo, zuek aintzindariak zeraten uste zentzu oso zabalean, ez? Aintzindariak bideoklipen munduan argi geratu da, maitasunaren zabalpenean zer esanik, ez? Eta gaur egun, modan dagoen, ez? Singela kaleratzearen, eta hor ere badukazu ez zuek ere zuen pixua, eta... Bai, bere garaian diskak ateratzen ziren, talde guztiek diska osoak aleratzen zituzten, diska prestegon arte ez zuten aurrerapenik eskaintzen, eta guk guzti horri uko genion, nuke esan genuen, guk ereserkiak besterik ez genituela kaleratuko, eta abestia oso ondo da prestegon arte ez genuela kaleratuko, eta horretan jardun genuen, abestiak prestatu, eta guk uste genuen maila nahikoa zeukatela, orduan kaleratu egiten genuen. Eta horrela sortatu da, 17 urtetan 5 abesti besterik ez ditugu da. 5, baino ze 5. Hori da asuntoa. Ze 5, hori da. Kualitatiboki gozen aztertzea, eta kuantitatiboki. Guk onartzen dugu jarraitzaileentzako 5 abesti gutxi izatea. 1000 ere gutxi izango ziren. Baina, bueno. Bai. Eta aurrera begira badukazute, abestiak berriro grabatzeko, edo euskarri fisikoan zerbait kaleratzeko, asmorik edo zerbait badukazute alako proiekturik? Oraingoz digitalean grabatzeko asmoa daukagu, berriz sartuko gera estudiotan, baliabideak asko aldatu dira, eta nahiko genuke, berriz prozesu hori igaro, ez? Hortarako asmoa daukagu, fisikoan printzipioz ez, baina maitasunarekin batekin inoiz ez dakizu. Hori da maitasunarekin baten magia ere bai, ez? Sorpresa faktori hori beti gordeko dugu. Humorez betetako saioa gaurkoa. Aurrek ere ez gaituzte serio hartzen.
Bueno, gozen sekretasuna jartzea hemen, eta hurrengo bestirako bakozue kolaborazio berezi bat, zuei utziko dizuet aurkezten. Bai, ilusio berezia egiten digugu gaur Lider Nandorekin abesteak, bere garaian egin genuen bezala, gaur ere gure artean izatea Lide, eta bueno, txalo bat eskatu nahi dut berarentzako. Kaixo, pezuta dago? Balia. Ez dut sekulaztuko inondik, zenbat abestu genion gauari, laztan ta musu artean jostari. Datorren urtean, aurten egon garen leku berean, aurkituko maitasuna sentituz, zure bihotzaren altxorrera, pixkanaka urbilduz, lotxa denak gaindituz, maitasuna sentituz, zure bihotzaren altxorrera, pixkanaka urbilduz. Kanpaldi egun hauetan bizitakorik, ez dut sekulaztuko inondik, inon ez dut aurkitu zu bezalakorik, faltan botako zaitut ez izan dudarik. Datorren urtean, aurten egon garen leku berean, aurkituko nauzu. Bihotz haupadak azkartuz doaz, maitasunaren mugak austera goaz. Bihotz haupadak azkartuz doaz, maitasunaren mugak austera goaz. Lotxa denak gaindituz, maitasuna sentituz, zure bihotzaren altxorrera, pixkanaka urbilduz. Lotxa denak gaindituz, maitasuna sentituz, zure bihotzaren altxorrera, pixkanaka urbilduz. Urbilduz, austera goaz, urbilduz, austera goaz, urbilduz, austera goaz, austera goaz, urbilduz, austera goaz, urbilduz, austera goaz, urbilduz, austera goaz, austera goaz. Mi esker. Oso ondo, igual Lide, zurekin hasiko era, zu dagoeneko, bai Liderrekin eta bai Belerekin, Jamaika plaza zapaldu dituzu, baina nola oroitzen duzu eme batekin izandako, kolaborazio horiek, edo garai hori nola oroitzen duzu? Nola ahaztu, ez?
Jo, garai hartan, aurrekoan ensaiatu genuen, da 2010, ez? Esan genuen? Zela? Bai, 2000 Gure horretan. 2010. Pues garai horretan gutxi gora bera, nik uste igual xalbalarekin ginela edo lako zehoze, zampa, txusta honintza, da jende horrekin. Baina xalbalarekin geunden da, simasa hor bertxioak, ez? Ezakit, erromeria azken finean, ez da, joenik neon barrutik desiatzen, bat bezalako talde batekin, kolaboratzeko, ez? Eta azkenan iritsi zen eguna, ez? Eta, eskaini ziaten, sekulako abestia, eta, super ondo pasanun. Bai, egia esan, oso polita izan zen esperientzia, eta, azkenean horrelako abesti bat, nik behintzak grabatu nuen lehenbiziko aldia. Igual ikastolan grabatu genuen zehoze edo ez dakit, baina bai, lehenbiziko aldia beraz oso eskertuta, baina arte ez dizu ez desan, baina benetan oso eskertuta, zuen haunditasunetik eskaintza hori egin izan bat. Zue Lander eta Mikel, zer muz dermazue, lide ETB-en ikusi izan dezutenan, sate, niri esker zaude hor, ez? Hori... Bueno... Nik deskurritu nuen izar hori, edo ez dakit olako... Ose, nola bizi dituzue? Bueno, arrokere gabe, baina arrotasunez. Oso, eta gaur behartu alide, galdera bat zuretzako, kontuan izan kontestua, maitasunarekin bat taldearekin zaude, segura eski Euskal Herrian ez dago metro karratuko alako maitasun, usaitu egin daiteke hemen giroa. Total, bai. Erantzun egia. Inork ez du behar abestia romantiko berririk? Bakarrik maitasunarekin batenak direnak. Beste guztiak ez ditugu behar. Beste gainontzeko soberan daude, ez? Soberan. Hauek bakarrik. Oso da, mi eskerta beste txalo. Eskerrik asko mutilak, mi esker. Mi esker lido. Bueno, pixka jarraitzeko, aipatu dugu hau itzulera bat dela, baina, badukazue beste zuzenek hori lotuta, edo, bira baten murgilduta zaudeten momentu honetan, azaldu guzu hori ere pixka bat favorez. Bai, hau egia esan kontzertu jira baten lehenengoa da, Irala Berpiztu World Tour deituriko jira da. Eta, bai, lagun baten urtebetetzen jo behar dugu. Egia, Hala da, eta ez dakigu, bi kontzertu horiek eta gero ja turra amaitutzat eman, eta merezitako atxeden bat hartu, ala beste kontzerturen bat. Egia da, beste egitasmo bat ere buruan daukagula, kontzertu pribatuak eskaintzearena ere bai, krisian dauden bikotentzako, eta... Ez dakit, horri buelta bat eman behar diogu. Horrekin lotuta aipatuko dugu, norbaitek musikoterapia saio pribatu bat doainik nahiko balu, aukera izango duela, gaur. Zozketaren, marma kulturalen jarraitzaileak zeraten jakingo dezute, saio bakoitzan zozketa bat egiten dugula. Arrazo tekniko batzuen ondorioz, ezin dugu zozketarik egin, zenbakirik ez dugulako banatu, baino jakin galdera bat egitera, ondoren, galdera bat egitera gerturatzen denak, musikoterapia saio bat doainik izango duela, ez? Kontzertu pribatu bat. Bai, hala da, ez? Probatu nahi dugu ere bai, dinamika bezala, ea egingarria den, ondorio positiboa dituen, eta nik uste dut esan bezala, ez? Maitasuna berreskuratzeko igual bikote bat krisian dago. Kolokan dauden bikote hientzako, guziur gaude gure presentziak animoak altxa ingo ditula eta berriz ere erlazioiek bideo honetik jungo direla. Argi daukagu bat hautsitako bihotz bat sendatzeko gai dela. Serioz joan, beraz, hasi zaitezte pentsatzen, galderaren bat, ondorengo abestiaren ondoren, utziko izugut artetxo bat, pentsatzeko eta aukera izateko. Lehenengo ari emango dugu aukera, garestia dira, ez? Saio hauek, orduan, baina, bai, aukera bat izango dezu, beraz, joan pentsatzen, bai, aukera zabalduko dugu gero, bai. Bueno, eta pixka otola jarraituz, ja pixkanaka mailerara gerturatzen ari gera, eta zuen zaleek non topatuko zaituzte, sare sozialetan ere nahiko ahul zabiltzate,
Esan. Bai. Bueno, komentatu dugun bezala, nahiko boomerra gea, ez? Da, bueno, bere garaian gen euskan sare sozialak eta bar, baina gero euskan guztiak desagertu egin dira, eta ez gera, ez diogu horri buelta eman, eta, bueno, orain itzultzeko asmoarekin gaudenez, horri bueltaren bat emango diogu, eta bai dauzkagula intentzioak, sare sozialak berpizteko, eta poliki jungo zeate, bati buruz berriak izaten, edo ez. Ikusiko dugu. Oso ondo, hurrengo abestiarekin jarraituko dugu. Abesti berria, lehenengo aldiz, zuzenan eta esklusiban, zuentzako, heldu nazazu. Istean ikusten bazaitut, ta sendoak badira ere, nere zutabeak birrindu dituzu, nondik atera zinen, nere oreka bertan bera ustera, ez zaitez inoiz desagertu, beldurrik gabe noa heldu nazazu. Begiak iztean ikusten bazaitu, nere zutabeak birrindu dituzu. Bertan bera ustera, babesik gabe noa heldu nazazu. Baizetara oiukatu nuen, ozela baizetara zure izena, zeruan ez dago zu bezalako bizarrik, inon ez dut aurkitu zu bezalakorik. Begiak istean ikusten bazaitu, nere zutabeak birrindu dituzu. Bertan bera ustera, babesik gabe noa heldu nazazu. Oso ondo, aipatu bezala kantu berria da hau. Hainbeste urteren ondoren nola sentitu zerate berriz sortze lan hauetan murgilduta? Egia esan duda geneuzkan, ez? Azkenean duela 12 urte, azken maitasun dantza egin genuenetik, duda geneuzkan nola sentituko ginen, eta, egia esan, inoiz baina indartsuago, ez? Bai.
eta oso eroso esan, bai. Bai, honek bultzada ematen digu abestiak egiten jarraitzeko. Ikusten dugulako oraindik zaila bada ere, oraindik abesti hobeak egin ditzakegula. Bai. Zaila sinestea, Bai. Bueno, pixkanaka amaiarara gertu datzen ari gera. Bueno, horrengo galdera agian serio xamarra irudituko zaio baten bati, baina nun dago parodiaren edo autoparodiaren eta seriotasunaren muga hori zuen proiektu honetan? Ez dugu galdera ulertzen. Proiektu hau guztiz serioa da, eta bai, komendatu bezala, bueno, maitasuna zabaltzea da helburu eta bai, ez dauka parodiago inungo izpirik. Hori da. Eta, gauza horrela izanik, hasieran markatu zen dituzen helburuak ikusirik, urte batzuk igaro dira, kantu gutxi baina indartsuak, zuen helburuak lortu dituzue, gerturatu zerate, gizarte aldatzera iritsi zerate. Hombre, gizartea gian ez, baina hombre, hain agerikoak ez diren kasu askotan, seguraski eragina handia izan dugu. Ez? Maitasuna ez hiltze horretan, ez? Seguraski gure abestiek garrantzi handia izan dute kasu batzuetan. Oso ondo, lehen aipatu bezala orain zuena baitza, gerturatu nahi duenarentzako. Gero podcasta editatzerakoan moztu dezakegun arren, minutu batetako isilune inkomodo bat ola aguantatu dezakegun, horrek gerturatu arte, beraz, hartu patxadaz, pentsatu eta gerturatu zuen galderak egitera. Esan bezala, musikoterapia saio bat dago jokoan. Hogeita bost segundo. Ni oso erosonago, zuek lasai. Guere bai. Berrogei. Berez goratuko izuet garestia direla. Terapia saio hauek. Esklusiboak, bai. Edo nork ez dauka, edo nork ez zindu. Agordutako maitasun bat berpizteko gaitasuna daukate. Bai. Berroita hamabost. Bestela eneko gerturatuko dugu, berak duela gutxi halako saio bat zuzenean bizi edo pairatu izan zuen, kontatuko du bere esperientzia. Aukera galtzera zoazte. Bai, badago bat. Animatu zego gure... Oikoa. Osona. Bueno, soilik lehenengoarentzako da saria, baina nahi baldin batzuk galdera egin, Bueno, eta oso behartu eta baldin batzaude planteatuko dugu. Bueno, ni hasieran harritzen ninduen ez sare sozialak izatea, baina ikusita zenbateko ze esaguna zeaten eta ze esitu daukezun, osa normala da. Horrek beldur bat emate dit, hemen izan ditugu musikari estilo ezberdinetakoak, ezagunagoak, ez ezagunagoak, petxiek edo olai eintzi arte bezalakoak izan ditugu, baina, karo, zuen taiako talde bat. Orain beldurra ematen dit, podcast hau igotzen dugunean izan dezaken harrera, eta hori nola gestionatzen da. Hori lehenago pentsatu bertzen nuen. Asko sentitzen dugu. Marruma kulturalak, akaso arrakasta zilko da honen ondo. Karo, hori gestionatu behar da. Orain krisi egoerak nola kudeatu ikasiko ez.
Osea, ez dut uste nuen jarra nintzela zuen erdian eta gitarra jogatzen atela hola biek musikoterapia jasotzeko. Baina, edo terapia da eta gero musika gitarra dagatelako. Vale. Bai, saria berez, saio pribatua, maiungurua, maitasunekin batekin. Osea, zuek aukeratu dezakezute, lehenago adostuta noski, eguna, ordua, akaso afari bat eskartuko lukete, trukean, baino hitza ematen dizuegu hemendik bertan egongo direla. Makoki. Bueno. Bertan egongo dira, baina egon dira igual 13 urte hola egon gabe. Ez baino, bertan egon dira beti. Egon dira. Vale. Ez beste gabe, oso placer bat, Eta hori, beldurra bat egitare, esan duna, igotzerakoan hau ea interneta eroriko den, edo lago zerbait. Baina, esan duen bezala hori lehenago pentsatuako zen. Gain ja ez dago zer egiteri. Itze egingo dugu Fermin Mugurtzaren kontzertuko sarrera kudeatzen zituenarekin. Bizka dator, ez? Hori ere teknikoki ere nola dagoen, ez? Ornituta podcast hauek lagunduko dizue, bai. Musikoterapia, musika jo behar ez zuen. Osea, ez dut jo behar ez zerrez, orain musikoterapian. Ez dut akorde batzuk, lau akorde magiko horiek edo jotzeko jendeari maitasuna zabaltzeko tala. Hori pribatuan. Vale. Bai, osatzen den. Mago batek bere trukoa sekula saltzen ez duen bezala, honen nola funtzionatzen duen ezin azaldu, ez dela kabo negozioa. Oso ondo. Bikain beste galderarik ez baldin badago, pixkanaka amaitzen jungo bera, azkeneko kantuarekin, horren aurretik gogoratuko dugu, zuek ez daukazutela sare sozialik, baina marruma kulturalek bai. Topatuko gaituzue marrumakulturalak.eus webunean, hor daude aurreko podcast guztiak, igota, bestela, iko sare sozialetan, ere topatuko gaituzue, eta hori, esan dakoa. Gozatu, azkeneko kantu honekin, gozatu, zuzenean ikusi ezin izan dezutenok, baina zuen etxetik ikusten ari baldin bazerate, eta azkeneko kantua, itxaropenezko zorroak, esperantzari kantua. Hanekin bagoaz. Kaligrafia zainduaz izpiriatuko zure poemak kausitu nituen bat. Zimurtu eta antziak. Agurrari buruz solasea. Barridek sumatu zintuzen hautsa bezala barreiatzen. Eta farolen argiek zure unkadak jarraitu zituzten lotxati. Urrunera bidean. Eta uriak guzti zuen lehiotik, so gelditu nintzen. Eta nola lekutzen zinen, ikusten gelditu nintzen. Eta nola lekutu zinen, ikusi nuen. Iragandira, gaueko ekaitz, trumo eta malkoak. Egun sentian, zer oskarbiak, nire bide luze argitzen du, Zamarineko zorroak, dira itxaropenez betetakoak, deuseztatzen dituzte, beldurragatik sortutakoak. Begira mantenduko naiz, bidean aurkitutako harri bakoitzatinko kolpatuz, jakin badakit jausita zutitu beharko naizela maiz, zoriontasunaren bila etengabe arituz, baina bidai luze honetan noala noiz bai
egun ilun batek erasotzen banauen naiz larrituko. Une batez ekialdera begira ipiniko naiz nolabait mendien tartetik. Eguzkia indartsu baita gertuko ni beti aurrera begira mantenduko naiz bidean aurkitutako harri bakoitzatinko kolpatuz jakin badakit jausita zutitu beharko naizela maiz zoriontasunaren bila etengabe arituz etengabe arituz etengabe arituz etengabe arituz etengabe arituz. Eskerrik asko guztiei tortzeagatik, mila esker Marruma kulturalari.